Vale. Vale. Jaun Andreo, kaixo eta ongi etorri guztioi. Ikusten duzuen nerbioi ibaia itsasoratzen den gune honetan gaude. Bizkaiko zubia hortxe aurrez aurre dugula eta ezkerraldera bideratu behar ditugu gaur geure begirada guztiak. Hain justu ere, hortxe duzuen lehen planuko herri horretan Portugaleten izango baitugu gaur albiste. Aurtengoa oso urte berezia ari da izaten herri honetan, ezkerraldeko Portugalete herrian, hain zuzen ere, 50. urte hurrena baitu nazioarteko folklore jaialdiak. 50. edizioa ari dira aurten ospatzen 2025. urte honetan, urte hurren borobila da zalantza izpirik gabe. Eta gaur hemen galaz jantzirik daude, amaiera ekitaldia da oraintxe hasi berri dena, hortxe ikusten ditugu aurkezleak, lakanila ibilbidean gaude, eta hor entzuten ditugun hauek, Ainhoa Beitia mikrofonoa eskutan duela, eta bere alboan bere aita Aitor Beitia, alai antolatketa lanetan aritu izan den eta dabilen taldeko zuzendari urtean oskoan izandakoa, eta entzun dezagun zer dioten. Itsas gizon eta emakumeen etxea, mundu berri eta zaharrei irekia. Non harrera espiritua gure ezaugarria izan den. Baldintza horrek garrantzi handiagoa hartzen duen, balioaen eta bizikidetzaren krisi sakonak dituen mundu baten aurrean. Herrien nortasunaren adierazpenik sakonena, folklorea, gaur egungo egoeran ezaugarri artistiko soiletik haratago doa. Zer garen eta bestea zer den sakon ezagutzea eta sentitzea da. Portugaleteko herriaren eta urte hauetan guztietan jaialdietara etorri diren pertsona ugarien babesa izan da, zalantzari gabe, jarraitzeko behar izan den bultzada. Gure eskerona zuei publikoari. Hasiera gogorrak izan ziren, baina ilusioz beteak. Lehenengo urteetan dantzariek Agustindarren eskoletan hartu zuten ostatu. Gero Portugaleteko hotel zaharraren txanda heldu zen. Ondoren, Gidako Ama Virginiaren eskoletara joan ginen eta azken urteetan Astileku ikastola bihurtu gure egoitza nagusi. Haien laguntzari gabe oso zaila izango zen jaialdia sendotzea. Urteotan guztian
Kasu horietan kokaleku izan guztietan diren gogor lan egin guneak behar izan da eta horretarako aipatu ditu. gazteen belaunaldi desberdinek gure jaialdiko antolakuntza lanetan erakutsi duten konpromisoa ezinbestekoa izan da. Konpromiso hori neurtzea oso zaila da. Eta orain, Hasierako urteetan guztiotan, baldintza politikoak eta baldintza soziala hainbat eta hainbat gogorrak izan jendek ziren. egindako Baina gaur egun ere ekarpena gazteen ari konpromisoa da baloratu behar dugu. azpimarratu Egungo eta gizarteak adierazten. askoz aukera gehiago eskaintzen dizkielako. Hasierako Horregatik, beharrezkoa da zailtasun haiek atzo lan egin gainditu. zuten pertsonak eta gaur lan egiten dutenak aintzat hartzea. Eta berriz ere Eskerrak emain nahi lagun horien dizkiegu guztien gure lana proiektuan sinetsi duten eskertzen ari erakunde dira, publiko kasu eta honetan Ainhoa pribatuei. Beitia, Horiek gabe ezinezkoa beste izango bere baitzen aita den 50 Aitor Beitia edizioetara iristea. esan dugun moduan Hain urte beharrezkoak diren luzez, komunikabideei Elai ahotsa eta taldeko irudia zuzendari emanez. izan dena. Saltokiei beren instalazioak usteagatik, udaleko langilei eta zubialdekoei. Urteurreneko egun hauetan, non nazioarteko folklore jaialdian bizi izan dugun historia gogoratzen ari garen. Oso zaila egiten zaigu bizi izandako guztia eta guretzat suposatu duen guztia lerro gutxitan laburbiltzea. Hainbeste jende ezagutu dugu, hainbaten adizkidetasunaz gozatu dugu eta hainbeste esperientzia bizi izan Urte ditugu. luzetako Non lerro asko eskarmentuaren beharko lirateken hori lortzeko. ondorioz, Eta beti gure hemen bihotzean bizi joan izandako ziren bizipen oroitza. guztiak Kepa eta Luciano, bata dantzaria eta laburbiltzea bestea nekeza dela, zubialde langilea, baina guztiak gogoan dituztela urte dira hartako adierazten dekorazio Ainhoa Beitia. lanetan zorigaiztoko istripu bat izan zuten. Eta nola ez, Jose Ignacio Beitia, gure kapitain handia. Funtsezkoa izan da nazioarteko folklore jaialdia garatzeko eta sendotzeko. Jose Antonio Beitiare gogoan, ezin uler daiteke folklore jaialdi hau Edertasuna figura gogoan horiek geratzen gabe. da. Eta 50 Eta hamargarren Ainhoa ospakizun Beitia honetan bere esango dizuet. irudi Inoiz hori ez dugula gogorarazten. elkarrekin egin duguna ahaztuko. Eta hien nahi izan zuketen bezala jaialdiak aurrera egin dezala. Ba, horixe da, sarrera adierazpen honetan, Ainhoa Beitiak adierazi duena, jendea txalotzen ari dena, eta orain bere aita denak, Aitor Beitiak, aipatu dugun moduan, 53 años, urte luzez alaiko zuzendari izan denak, hartu du hitza, gaztelaniaz ari da, entzuten duzuen moduan, eta berak ere urteotan guztiatan izan diren gora berak ekarri nahi izan ditu aurrena gogora. El nazioarteko folklore jaialdia. Diktadurako azken urte latzak eta gertuagoko pandemiaren ondorio latzak ere bai. 50. urte hurrena ospatzen ari den honetan folkloreak munduko egoera zailei aurre egiteko duen balioa ari da gogorarazten Aitor Beitia, eta ikusi ezazue zenolako irudiak, irudi ederrak drone bidez ikus ditzak egun hauek Bizkaiko zubi historikoa, gure irudiotan eskuinetara kokatuta, ezkerraldeko Portugalete, irudiaren ezkerretara, eskuinetara, itxasaldeari begira getxoko irudia ditugu, eta horrek ikusten duzuen, Nerbi ibaiaren ibilbide horretan zehar, Bizkaiko sin cuya colaboración hubiese sido muy difícil consolidar irudi dotorea, eta hemen ikusten dugu, lehen aipatzen genuen moduan, Aitor noski urteotan guztiotan jaialdi hau posible egin duten pertsonak ari da gogora ekartzen. Gazteriaren konpromisoa eta lana hartu eta eskertuz. Ezin uler daiteke bere hitzetan gaurko jaialdiaren indarra 50. urteurren hau pertsona eta erakunde zein komunikabide
eta konbertzioen ekarpenarekin, baita udaletxeko langileen ekarpenarekin ere. Donde estamos rememorando nuestra vida en el Nazioarteko Folklore Jaialdea, condensar en pocas líneas todo lo vivido y todo lo que ha supuesto para nosotros se hace muy difícil. Hemos conocido tanta gente, hemos disfrutado de la amistad de tantos. Urteotan guztiotan protagonista izan diren eta euren ekarpena egin duten guztiak gogoratzea zaila dela dira berriz ere aipatzen. Solo destacar a Kepa y Luciano, Dantzari y trabajador de Zubialde, eta donde sufrieron un fatal accidente mientras istripua trabajaban en la decoración de aquel año 1986. izandako José Ignacio Beitia, bikide figura fundamental ari da gogorazten, Kepa eta Luciano, eta baita Jose Ignacio Beitia jauna ere, bere ekarpenik gabe, nekez uler daitekeela jaialdi honen ibilbidea. Y como seguro que ellos hubiesen querido que el festival continúe. Eta Gora Nazioarteko Folklore Jaialdia. Aurretik lanean aritu izan diren guztiek nahi izango luketen bezala, jaialdiak aurrera jarraitzeko desioa adierazi du. Aitor Beitia jaunak lehenago Ainhoa Beitiak adierazi duen bezalaxe, eta hementxe La Kanilla ibilbidean bildutako ehundaka eta ehundaka ikusleak txaloak eskaini dizkiete, eta hementxe ikusten dugu aurkezlea. Arratzaleon eta ongietorri. Aurkezleak hortxe. 50. Nazioarteko Folklore Jaialdiaren ongietorri ematen. Eta azken egunera. Zer modu zaudete? Ondo, gozatzeko prest? Bueno, leku honera etorri zarete. Gaur, magia, sorpresak, folklorea eta kultura izango direlako nagusi. Makina bat herrialdetatik etorritako dantzariek hementxe oltzaratuko duten ondareari esker. Eta hasi, etxetik hasiko gara. Eta hementxe, laster baten erraldoiak ikusi halko dituzue. Izan ere, Portugaleten duela 3 urte, Zubira erraldoien konpartsa sortu zen. Eta sekulako arrakasta lortu dute. Horren adibide, ostiralero, merkatuan egiten duten entrenamendu bakoitzean, entxegu bakoitzean, bildu egiten duten jendeza, publiko eta guzti, entrenatzen dute erraldoiek. Hasi, 2 erraldoirekin hasi ziren, baserritar bikote batekin. Baina familia handituz joan da, eta gaur hementxe beste 4 erraldoi izan eta 6 izango dira orotara ikusiko ditugun historikoei ezagunei egindako keinuan oinarritutako erraldoiak izango dira. Batetik, hiribilduaren sortzailea, Maria Díaz de Haro. Bestetik, Erdi Arora handiko pertsonaiak. Beste erraldoi bat. Portugalete, ezkerraldean, Erdi Aroko aldezarra daukan udalerri bakarra da. Eta metro gutxi batzutara Salazar dorrea dago. Bueno, Lope García de Salazar, Bizkaiko lehenengo legelaria izango da, 2. erraldoia. Ongile bat ere ikusiko dugu, Bizkaian oso ospetsua den ongilea, Kasilda Iturrizar ere agertuko zaigu. Eta 4. erraldoia, arrantzarekin zuzeneko lotura daukan, Nizio sareekin, hementxe itsasadarrean hainbat urtetan arrantzale ibilitakoa. Musika eta dantza ere izango dira. Erraldoien lan hori izaten delako, dantzatzea eta musikaren baitan alboatetik bestera mugitzea. Eta Zubirak ere, Portugaleteko pertsona ezagun biren izenak aukeratu horiek bataiatzeko. Lehenengo, Murua izeneko pieza entzungo duzue. Murua, pertsona berezi bezain maitagarria, saltzaile ibiltari bikaina, eta 2. pieza, 2. baltsa, ze baltz bi izango dira, Jose Moreno haundia izango da. Elai dantzataldean izandako pertsona maitatuenetarikoa. Gudaria eta pertsona bikaina. Txalo bero bat, Zubira konpartsarentzat. Eta hementxe, Zubirako erraldoiak izango ditugu lehendabiziko protagonista.
Gainarien doinuak ari gara entzuten. Eta bere alaxe izango ditugu hemen iruditan. Hortxe, Jaun Andreok, Maria Díaz de Haro, Hiribilduko fundatzailea, Bizkaiko lehen historialaria den Lope García de Salazar, Kasilda Iturrizar eta Dionisio del Campo itsasadarreko azken tretzaria. Dantzan, oholtza gain honetan, lau erraldoi dotore hauek. Hortxe gelditu dira Lakanilla ibilbideko zerutikako irudi ederra hau ere gaur giroa ere aparta dugu hemen Portugaleten. Eguraldi bikaina, 20-21 graduko ozberoa ikusten duzue, zerua ere garbiera batez, baina ateri dugu. Eta gozatu ederra hartzen ari diramen bildutako 100 ikusleak. Berriz ere lau berraldoiak dantzan. Planuan Dionisio del Campo. Hauexe, Jaun Andreok, Portugaletiko Zubira erraldoi konpartsa osatzen duten erraldoietako batzuk, Maria Díaz de Haro, gogoratu, Hiribilduko fundatzailea, Lope García de Salazar, Bizkaiko lehen historialaria, Kasilda Iturrizar eta Dionisio del Campo dira gaur hemen dantzan ari zaizkigunak. Jendea ere txaloz laguntzen nola ari den dultzaineroen doinua, eta hor ari dira
Banamanan erretiratzen. Lehen da biziko dantza saio honetako lau protagonistak. Maria Díaz de Aro, hiribilduko fundatzailea genioen moduan, Bizkaiko lehen historialaria, Lope García de Salazar, Kasilda Iturrizar eta Misio ez izenaz ezagun itxasadarreko azken tretzaria. Eta hortxe ikusten duzue Portugalete herri dotorea, txaloak berriz ere Zubirako erraldoientzat, eta hortxe berriz ere aurkezleak gaurko lehen da biziko herrialdearen ordezkarien aurkezpena egiteko prest. Italiara hurbilduko gara. Eta lehen da bizikoak italiarrak izango dira. 21 kilometro hegoalderantza dagoen herri bat bisitatuko dugu. Kori izena dauka, menditxo batzuen magalean dago, esaten dizuedan bezala Erromatik oso gertu, eta Kori izeneko herri hori oso antxinako herria da, harriz egindakoa, egin handi baten, eta haien antxinako tradizioetara begira jarriko gara. Izan ere, handik etorriko zaigu, gaur Italiatik hain zuzen ere, ez banderatori Derrione izeneko taldea. Kori herri txikia da, auzo diferenteak ditu, lehen arratsale partean hemen egin dute beuren ibilbidea, eta ikusi zenbaterainoko jendetza bildu duten, gainera bide bazterrean, la kanilla ibilbidean barrena ibili dira, gora eta bera, eta hauexek dira ba, ez bandieratori dei Rioni di Kori, italiar folklore taldeko kideak, 1976az geroztik, Korioko talde folkloriko italiar entzutetsuenetako bat da, eta beren izenak dioen moduan banderadun ikuskizun akrobatikoetan dira bereziki adituak, bandera, jantziak, trompetak eta danborren erritmoak erdiaroan eta errenazimenduan, berpizkundean sustraitutako egiazko historia dira. Hemen ikusten dugun zubi hau bezalaxe, irudi doktorea berriz ere ez gara ez nekatuko, hori azpimarratzeaz Bizkaiko zubia doktorea, hemen ikurden zubia, bi aldeak batzen dituena, eta entzuten ari zareten moduan, Koriko taldea da oraintxe ikusiko duguna, bandera da euren ikurra, eta bandera bakoitza Kori hiriko joskintza tailerretan zetaz eta ari finez apaindutako artelana da. Laster ikusiko dugu, lehen ikusi ditugu, Lakanillako ibilbidean zehar, baina orain oholtza gainean berriz ere zuzenagoko irudietan ikusi eta gozatzeko aukera izango dugu. Entzungo ditugun trompeta eta danborrak berriz, esaten genuen moduan, erdi aroaren amaiera eta berpizkundearen hasierako musika estandarretara egokitzen direnak dira. Badator Italiako taldea, gogora ezagun, esbandieratori dei Rioni di Kori. Horixe, une batetik bestera, oholtza gainean ikusiko dugun taldea. Hortxe datoz.
Hauxe, jaun Andreok, gaurko itxiera ekitaldi honetako nazioarteko folklore jaialdiko lehendabiziko herrialdearen emankizuna italiarrak Kori herriko esbandieratori dei Rioni dira eurak, hemen ikusten ditugunak musikarien doinuari gara entzuten. Ikusten duzue, militar gizako desfilean nola ari diren erretiratzen, trompetari eta danborraria jendearen txalo artean bandera da nola ikusi duzuen moduan euren ikur nagusia, hortik euren izena ere, esbandieratori eta nabarituko zenuten moduan, etziren ez nola nahiko banderak kalitate handiko materialez egindakoak dira, finez apaindutako artelanak. Hementxe ikusten duzuen nerbioi ibaia itxasoratzen den gune hau berriz ere dronearen irudi ikusgarriekin eta berriz ere holtza gainonetara bigarren taldearen txanda, bigarren herrialdeak Kuba entzuten duzuen moduan. Handi datorrelako gure urrengo konbidatua. Kamaua izeneko baleta da, gurera etorriko dena, eta sekulako profesionalak direla azpimarratu behar dizuet. Itzelesko, entxeguak eta beroketa Kamaua ariketak folklore konpainia da, Kubatik etorria, oraintxe ikusi eta entzungo duguna. Hementxe dituzue, egunotan hemen ibili dira, Kubatik etorritako konpainiakideak 1981 sortutakoa da, Camagüey Unibertsitateko arte talde ospetsuan du jatorria eta 2011 geroztik profesional mailara jauzi egitea erabaki zuten eta halaxe dihardute egun ere Kubako Kultura Ministerioari atxekitako taldea da, gaur hemen ikusiko duguna, Kanaguako folklore konpainia, eta holtza gainean ikusiko dugun moduan, ikuskizun txundigarriak aurkezten ditu. Herriaren hortasunaren mami eta bihotz diren dantza eta adirazten dute, hementxe dira prest guztiak. Fija zaitezte, emakumezkoen eta gizonezkoen txankletetan, egurrez egindakoak baitira. Eta txankleten bitartez eta oinen bitartez sekulako mugimenduak izango dira. Egurrezkoak direla hori da, nola ez, euren ezaugarrietako bat, euren ikuskizunaren parte garrantzitsu, eta esaten genuena urte luzetako ibilbidea dute egina, 1980 geroztik sortua den taldekidek, eta gaur hemen dira, 50. urte hurren honetan nola ez utxik egin gabe. Eta aurkezleak esaten ari diren moduan, realizada por el grupo Los Zafiros. Santiagora un grupo muy conocido por componer canciones a capela. Egingo dute lehendabiziko jauzia, bertako doinuak ekarriko baitituzte, lehendabizi egingo duten dantza honetan, lehen aipatzen genuen moduan, egurrezko txankleta horiek ezaugarri izango dituen dantza. Eta holtza gainera une batetik bestera kide guztiak igoko dira, jende hemen adi-adi, geu ere bai, Camagua folklore konpainia Kubatik zuzenean. Del pueblecito natal.
con su tipo espiritual. Ella va luciendo el taller por la bata remangada, sonando su chancletica, la zomba detrás, a la linda como la tía, la zomba detrás, a la linda como la tía. El pueblecito natal, con su tipo espiritual, ella va regando flores, con la bata remangada, sonando su chancletica, la zomba detrás, a la linda mulatica, la zomba detrás, a la linda mulatica. Cuando ella coge ese mulatico que clase rumba yo voy a formar. Caminando va. Si ese mulate a mí me quisiera una chancletica le voy a comprar. Caminando va. Guarachando va. Permite no te disguste con la que te vaya mal. Permite no te disguste con la que te vaya mal. Y no te puedas casar con la mujer que te guste. Y no te puedas casar con la mujer que te vaya. Caminando va. Asómense al balcón, que ahí viene la farola sonando el cuero. Que ahí viene la farola sonando el cuero. Lo que sea, lo que sea, lo que sea, lo que sea, lo que sea. Hauxe, Jaun Andreok hauxe Kamaguaga folklore konpainaren saioaren lehen atala. Chancleteala, chancleteala, chancleteala como pueda.
eskizun paregabea utxalotuz, gozatu ederra hartzen esaten genuen moduan bai eurak bai geu ere, Kubako Kamagua Folklore Kompainia. Aguacerito de mayo, ay que si no llueve me desmayo. Hay aguacero de mayo, ay que si no llueve me desmayo. Agua que va a llover, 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 agua que va a llover. Agua que va a llover, agua que va a llover, agua que va a llover. Vente le voy a mi gallo pelón. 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 Ay, a mi gallo pelón yo le apuesto un millón. Vente le voy a mi gallo pelón. Yo tengo un gallo, mi gallo es un vacilón. Vente le voy a mi gallo pelón. Vente le voy a mi gallo pelón, pelón. Vente le voy a mi gallo pelón. Ay, pero vente le voy a mi gallo. Y así que tírala tú, así no la tiro yo. Tírala por el balcón. Ay, pero tírala que tírala. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se mata. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se parte un pie. Tírala por el balcón. Oye, que ella misma se lo busco. Tírala por el balcón. Ay, la tira toda, la tiro yo. Tírala por el balcón. Ay, tírala que tírala. Tírala por el balcón. Ay, pero tírala que tírala. Tírala por el balcón. Bauxe jaun Andreok, Kubatik etorria den Kamagua Folklore Konpainiaren saioa. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se mata. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se parte un pie. Tírala por el balcón. Ay, que ella misma se lo busco. Tírala por el balcón. Ay, la tira tú, la tiro yo. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se mata. Tírala por el balcón. Ay, a ver si se parte un pie. Tírala por el balcón. Oye, que ella misma se lo busco. Tírala por el balcón. Ay, la tira tú, la tiro yo. Tírala por el balcón. Ay, pero tírala que tírala. Tírala por el balcón. Oye, pero tírala que tírala. Tírala por el balcón. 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 Ba horixe jaun Andreok umore puntuarekin balkoiti bota dezatla esanaz. Ari dira amaitzen euren saioa Kamagua Folklore Konpainiako kideak. Azken agurrari dira oraintxe egiten kide guztiak. Gizon eta emakume ilaran jarri, jendearen aurrean azken agur hori eskaini. Musikariak ere hortxe dira nola ez. Eta honekintxe eman diote amaiera Portugaleteko 50. folklore nazioarteko jaialdi honetan eskaini diguten euren jardunari.
Eta begira ezazue, jendea nola mugitu ere egin gabe, bigarren taldetik hirugarrenera Zelanda Berrira egin behar dugu orain jauzi. Zelako nivela, sekulako zuzenekoa, txaloak, Kamagua taldearen zat! Txalo gehiago bai, Kamagua taldearen zat, eta ginien moduan, orain, Kubatik, Zelanda Berriz ere nerbioi baiko irudiok ikusten ditugun bitartean. Karibia aldean ibilalitxo egin dugu, eta orain, munduko beste aldera atzera Ozeanian lur hartuko dugu, Zelanda Berrian hain zuzen ere, Urrutiko tokira edo goaz. Maoriek esaten duten bezala, ahoateran. Izan ere, Zelanda Berriari buruz hitz egin behar badugu, derrigor, Maoriei buruz hitz egin behar dugu. Gaur egun, Zelanda Berriko biztanleriaren 15%. Hementxe ditugu. Zelanda Berrian 6 milioi pertsona Taumata Huitireia dantza taldea osatzen duten kideak, gaur eta egunotan ere hemen ibili dira, eta oraintxe irudiotan Lakanila ibilbidean Nerbioi ibaiaren ertzean ikusten ditugu. Taumata Huitireia dantza taldearen egoitza, hain justu ere Aotearoan dago, Zelanda Berrian, eta talde honen helburua euren kultura aniztasuna adieraztea da, arrotasunez adieraztea. Gainera, Kapaka, Chivas Arnoa eta Cook Islands toki horietako dantzetan dira adituak. Taumata, sormenean eta lankidetzan erretutako taldea dela, batasun izpiritua eta artearen bikaintasuna sustatu nahian euren ahalegin guztia bideratzen duen taldea, kultura eta berrikuntza lortzeko itsasargi izan nahi dute arte eszeniko Maoriek eta ozeano bareak utzitako ondarea inspirazio iturri izatea dute helburu, eta noski gaur ona Euskal Herrira portu euren guri ezagutzera ematea ere badute helburu noski, eta munduan barrena ibili diren hainbat eta hainbat tokitan ere helburu berari eutsi diote. Hortxe ikusten duzue Lakanila ibilbidea, hortxe Portugaleteko gune honetan ari da ospatzen itxiera ekitaldi hau, 50. edizio honi dagokion itxiera ekitaldia aurreko gunetan ere hemen ibili dira. Uztailaren 21 hasi ziren, eta egunez egun, toki desberdinetan euren kultura eta ezaugarriak ona helarazten aritu dira talde desberdinak, eta kasu honetan esaten genuen moduan Zelanda Berriko Taumata Huitireia dantza taldeko kideak ere bai. Aurkezlea entzuten duzuen moduan beren ezaugarriak adierazten ari da, eta batez ere azpimarratzen Maorien kultura hori dela batean eta bestean zabaltzea helburu duten hori. Atariko aurkezpenak egin ostean, une batetik bestera, hementxe oholtza gainean ikusiko ditugu.
dezagun, Zeelanda Berriko Taumata Witireia taldea dela orain ikusten ari garena. Ikusgarri bezain berezia, Zeelanda Berriko Taumata Witireia dantza taldea holtza gainean, eta hortxe euren agurra amaitu dute Zeelanda Berritik etorritako artistok euren saioa, eta orain Senegal aldera jo behar dugu. Bertako Jamu izeneko baleta izango baitugu holtza gaina bere alaxe. Ikusi eta gero, aurrera jarraitu behar dugu. Maorien kultura albo batera utziko dugu. Lehen astu zaite esatea, etengabe goruzko joeran doana kultura hau. Izan ere gero eta atxikimendu handia daukate, Zeelanda Berriko biztanleek Maorien kulturarekin, eta hori haien egunerokoan ere ikusgai izaten da. Bueno, orain Afrikarako bidea hartuko dugu, Senegalera hurbilduko gara, eta hiriburuan geratuko gara, Dakarren. Dakarreko arrantzaleen auzo txiki baten jaiozelako Jamu dantza taldea. Orain dela urte batzuk. Belaunaldi desberdinetako dantzariek osatutakoa. Eta Senegal osoko kultura holtzaratzen izan dute hainbat eta hementxe ditugu Jamu baleta osatzen duten kideak, hauek ere lakanila ibilbidean barrena ibili dira, egunotan gaur ere bai, eta jendea hobete hortz utzi dute euren ikuskizunarekin. Az endiaieren zuzendaritzapean ari dira, kideok guztiok, eta balet honek bi atal nagusi ditu. Alde batetik folklore talde iraunkorra, eta horrekin batera musika eta dantza eskola. Egoitza Jofeko kultur zentroan du, Dakarreko Marinel auzoan, eta Senegalgo etnia guztietako musikari eta dantzari gazteek osatzen dute Jamu baleta, eta Jamu hitzak berak Senegaleraz bakea esan nahi du. Hori da injustu ere euren lanarekin zabaldu nahi duten ideia, bakea eta munduko herrialde guztien arteko batasuna eta elkartasuna bilatu nahi dituzte, kasu honetan dantza eta musikaren bidez. Oraintxe ikusiko duzuen moduan, energiaz beteriko mugimenduek osatzen dute euren dantza saioa, Embalax izeneko erritmoan oinarritutako akrobazia ikusgarriak egingo dizkigute, eta esango dizuegu bitxikeria moduan erritmo hori, Embalax erritmoa injustu, Senegalgo Wolof etniak mendetan zehar erabilitako zabar danborren hotsarekin lortzen dela. Holtza gainean bere alaxe izango ditugu Senegalgo Jamu baleteko kideak. Hortxe datoz.
Senegalgo jamu baletaren saio ari gara ikusten Jaun Andreok. Denuen moduan, Senegaldarrak holtza gainean. Jamu baleteko kideak energiaz beteriko ikuskizuna eskaini digute hortxe euren azken agurra. Jendearen txaloak eta orain musikari zein dantzari guztiak bat eginik. Orain bai azken agur horretan eurak ere jendea txalotuz. Eskerronekoak dira bai, Dakarren sortua den balet hau osatzen duten kideak 2008az gerozti munduan barrena. Eta adi, Senegaldik Serbiara egingo baitu gorain jauzi. Begira zazue zeinen irudi ederra, hause, berriz ere Afrikatik, Senegaletik, dronea eskaintzen ari zaiguna. Nerbioi ibaiaren itxasadar horretan. Ezkerraldean dugu Portugalete eta bertako folklore jaialdiaren 50. edizioaren itxiera ekitaldia. Eta Europako jo dezagun berriz ere Balkanetara hurbilduko gara. Oholtza gain horretara Lakanilako ibilbidean kokatuta dago. Ongietorri esango diogu. Eta 5. taldearen txanda izango da orain irudi ikusgarria iluntzeko irudiak ditugu hauesek. Ezkerraldeko gunearen irudiak eta lehen planuan Portugalete bertan esaten genuen moduan oso ibilbide luze eta oparoa duen nazioarteko folklore jaialdiaren 50. edizioa ari dira ospatzen aurten 2025. urte honetan eta gaurko itxera ekitaldi honetan Serbiarrak Kut Branko Ezbetovic kultur elkartearen eskutik izango ditugu. 1955 urtean sortutako taldea da hementxe iruditan duzu hauek ere Lakanilan barrena ibili dira egunotan eta esango dizuegu 1955 urte horretan Marinelen eta trenetako langileen kultur elkarte amateur gisa sortu zela. Eta horrexegatik dago hain justu ere Kut Ezbetovic izeneko Serbiako tren konpainiaren babespean 80. hamarkadan barrena erakunde ezagun bilakatu zen, oso ezagun gainera, Serbiako folklore eta tradizioa sustatzea eta erakustea du helburu munduan barrena. Eta ez du ez, ibilbide makala sortu zen ez geroztik, 7.000 emanalditik gora burutu ditu Kut Branko Ezbetovic kultur elkarteak. Eta gaur hemen, Portugaleten Euskal Herrian beste bat gehiago gehituko dio bere kopuru horri. Kut Branko Ezbetovic, Jaun Andreok.
Serbiako Kut Branko Zbetovic kultur elkartearen ikuskizun berezia ikusi duzuek kolorez, bizitasunez jositako ikuskizuna nola eskaini diguten. Serbiatik etorritako gizon emakumeok esaten genizuen ibilbide luze eta zabala dutela 1955 urtean sortu zenez geroztik. 7.000-tik ikuskizun gora eskaini dizkigute munduan barrena eta gaur hementxe Euskal Herrian Portugaleten zehazkiago ibilbide hori luzatzen ari dira eta euren agurrean ere begira zer nolako bitxikeriak ari zaizkigun eskaintzen. Dantza eta akrobazia uztarturik bizi-bizi dantzan. Eta horren bai, azken agur hori guztiek batera, hortxe, auspezturik, jendearen ikusleen aurrean, baita geure kameren artean ere gogoratu, Portugaleten, bertako nazioarteko folklore jaialdiaren 50. edizioa ari direla ospatzen, horren irudiak dira hemen ikusten ari garenak, eta ondoren, Nerbioi ibaiari dagozkion irudiokin batera, Serbiatik Mexikora egin behar dugu. Salto Atlantiar ozeanoa zeharkatu eta Mexikoko Kolimako Unibertsitateko folklore baleta da ondoren ikusiko duguna. 1980 urtean sortu zen, hain justu ere, Rafael Zamarripa Castañeda, koreografo eta eskultorearen eskutik. Hortxe ikusten ditugu, folklore balet honetako kideak, mexikarrak, esaten genuen moduan, musikari eta dantzariak, eta gaur hemen dire Euskal Herrian, baina Mexikoko baletonek naziarteko 55 dira baino gehiago ditu eginak, eta esan liteke Mexikoren ordezkari ofiziala izan dela urte askoan mundu mailako folklore ekitaldi garrantzitsuenetan. Eta hori dela eta aintzatespen ugari jaso ditu. Esaterako 2013 urtean Kolimako estatuko kultura ondarearen altxor izendatu zuten. Ze trompetaria entzun dugu. Dantzariak ere hemen dira. Eta gaur egun esango dizugu, Cristian Azael Gutierrez Begak zuzentzen duela baleta hau. Eta dantza eta beste disiplina hainbateko etorkizuneko profesionalek beren garapen artistiko eta pertsonala aberasteko eta prestakuntza integrala lortzeko gune ezin aproposa aurkitu dute urte luzetan zehar Kolimako Unibertsitateko folklore balet honetan. Gune ezin aproposagoak gaur hemen dutena mexikarrek euren trebezia artistikori guztia erakusteko Portugaleten
en este jende aditua da hemen bildua dena, ez alferrik 50 urtez bateko eta besteko folklore jaialdiak ikusi eta entzun dituzte, ezagutza oparoa dute eta orain Mexikoren txanda. Jalisco, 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 tú tienes tu novia, es Guadalajara. ¡Hola, muchachos! ¿Y como dijo Jalisco? ¡Claro que sí! ¡Seguro que sí, Salazar! ¡Hola, Mendoza! ¡Pura Mendoza! ¡Hola, Paola! ¡Hola, Hernández! ¡Cúmpale bonito! ¡Buena Saúl! ¡Y que suene ese barcino, ese señor! ¡Dale bonito el mensaje! ¡Hola, Lupita! ¡Hola, Raimundo! Y vamos a bailar ese huizache, paisanos. ¡Ahí te vamos, Samuel! Y acuérdate de Tuxpan, paisanos. Achatita, vida mía, dices que te vas de mí. Si tú te vas algún día, pues yo me muero por ti. ¿Qué culpa tiene el huizache de haber nacido en el llano? Cambiaremos el guarache por el choclo americano. Así merito, y así se baila en la perla tapatía. Bonitos los capulines, los que se dan en la cuenta, pero más buenos los besos que la doña Teresa. ¿Qué culpa tiene el huizache de haber nacido en el llano? Cambiaremos el guarache por el choclo americano. ¡Ay, te vamos, estrellita!
amaiera ikusgarri eman diote bada Kolimako Unibertsitateko folkloreko baleta osatzen duten gizon emakumeek. Hortxe bada. Azken agurra. Guztiak hilaran jarrita eta jendearen txalo zaparra da ikaragarria jasatzen. Behin eta berriro estribila hori errepikatu zari dira eta begira ezazu zeinen dotore euren gonekin borobil horiek airean marraztuz. Orain gizonak arekin jolasean. Ora fratello! Y vamos con mi arqui. Agur dantza, Jaun Andreok, Kolimako Unibertsitateko folklore baleta. Sí, señor. Sí, señor horrekin eman diote amaiera orain bai, Mexikarrek euren ikuskizunari eta Mexikotik beste herrialde batera egin behar dugu jauzi kasu honetan zoritxarrez azken hilabeteotan albiste izaten ari den Palestinara, gerra bizian, gerra, genozidioa pairatzen ari dira badakizuen moduan palestinarrak eta bertako Guaitani konpainia izango da hemen gaur Portugaleten Euskal Herrian euren saioa eskiniko duena. Guatani du izena konpainiak, hor ikusten duzuen moduan, euren kartel horretan, bandera ere airera erakusten ari direnak, eta Guatanik hain zuzen nire aberria du esanahia palestineraz, eta euren aberriaren izaera askatasun nahia adierazteko helburuz dabiltza Guatani konpainiako kideak munduan barrena euren lurrarekiko, jendearekiko eta historiarekiko maitasuna batean eta bestean adierazi nahian. Jendartean Palestinako bandera ere ikusten duzue. Eta haien mezu bat dakart, haiek esan nahi dizuete, 3-4 urteko haien bizitza laburrean izan duten publikorik onena izan zaretela. Eta entzuten duzuen moduan, Madrilgo Within Centerren egon izan direla, orain dela gutxi, esate batera. Palestinarrek hemen bizi izandakoa, sekulakoa dela adierazten ari da aurkezlea. Dantza erresistentzia mota bat dela. Harrera ezin hobea eman dietela hemen Euskal Herrian eta biziki eskertzen dutela jasotako harrera hori. Bere herriaren kultura eta adierazpena mantentzen duen bitartean, munduan dantza egitearen helburua eta bizirik jarraituko du. Euren izaera hori zabaltzea eta askatasun eta bake egarri hori adieraztea dela argi eta garbi utzi dute eta dantzaren bidez eraberean euren memoria bizirik mantentzea inork ezaba estezan dute helburu, ez eta euren izenean bestelako mezuak zabaltzea ere, zuzeneko mezua da eurek zabaldu nahi dutena, herri bezala
Eta el mejor público que han tenido. Y horregatik eso que vienen de estar en el Withing Center de Madrid hace poquito. beren kultura oso tresna baliotsua dela alderrikatzen dute euren Ese es el primer bizinaia mensaje que os queremos adierazteko, eta horixe bera da Palestina euren es amor, ordezkaritza es moduan es tierra, son sus palestinar olerkaria den amigos. Y sobre todo es resistencia. Mahmoud Damgishek Hablando con Sara, dioena con Hamza, lur honen gainean Israel, bada seguir asesinando bizitzea palestinos y merezi duen palestinas. zerbait. Pero mientras haya Lur honen gainean dago alrededor lurreko anderea del mundo, viva su hasieran cultura ama, y su representación artística, amaieren ama, Palestina seguirá en pie y seguirá Palestina zuen izena eta Palestina izendatzen viva. El grupo Watani, jarraitzen dute. Ez dira ez une gozoak palestinarrak bizitzen ari direnak Israeldarren eraso horien ondorioz eta genioen moduan itxaropen iturri izan nahi dute Watani konpainiako gizon emakumeek. Esaten genizuen Watani hitzak nire aberria esan nahi duela, eta aberri horren ezaugarriak taularatzen dihardute Watani konpainiako kide guztiek munduan barrena egiten ari diren ibilbidean, eta baita Euskal Herriko euren saioan ere. Portugaleten zuzenean Jaun Andreok Palestinako Watani konpainia. يلي بتشبب عسنك ست الجعفاري سألتني عنك ولا فر القاضح ما بلقى زيك يا ابو الشباب دلع عند العونه سافرتوا من عامي الأول يلي هواكم في القالب طول تحرم علينا الدبكي على أول ما زال غايب يسمار اللونه
حنفية ومشروب الهنا هي الفدائية وليلة حراسة وليلة دورية وليلة حدودك يا فلسطين. الفلسطينية مر الطيارة مكتوب عليها منظمة التحرير واحنا إليها دير بالك دير والفدائي عالتحرير دير بالك دير والفدائي عالتحرير وليلي حراس وليلي دورية وليلي حدودك يا فلسطين فلسطين بلدي ورديت فيها يا محلى شجرها Hauxe, jaun Andreok, gaurko ekitaldirik unkigarrienetakoa zalantzerik gabe Palestinako ordezkariek eskaini diguten hau, une latzak, oso latzak ari dira bizitzen, eta begira ezazue ikusleak zutik jarrita, euren elkartasuna, adieraziz Palestina askatu, esan eta esan. Kultur ekitaldia bai, baina elkartasun
ekitaldia ere bai zalantza izpirik gabe une honetan bizitzen ari garena Palestinako Watani konpainia jendearen txaloak jasoz, elkartasuna jasoz, unkituta batzuk eta besteak, eta Palestinaren saioa amaituta, Palestinatik Euskal Herrira egin behar dugu jauzi. Bertako Portugaleteko Alai Euskal Dantza eta Musika taldearen txanda izango baita. Oraingo hau eta berriz ere begira ezazue zeinen irudi ederrak ari zaigun gure dronea eskainiz. Mesedez, favorez, arren eta otoi, hemen lehenengo lerroan dauden ume guztiak albo batean. Portugaleteko irudiak ari dira hemen ari gatzaizkizue eskaintzen eta ikusten duzuen moduan orain oholtza gain honetarako bidean etorriko diren dantzarientzako tokia uzteko ari da aurkezle eskatzen eta esaten genuena Portugaleteko Zeirutikako gau irudi ederra hauek dira drone eskaintzen ari zaiguna geure errealizatzailearen eskutik. Herri dotorea, historia handiko herria eta bertakoak dira esaten genuen moduan orain ikusiko eta entzungo ditugunak Alai Euskal Dantza eta Musika taldearen eskutik. Bertako dantzen erakustaldia, Euskal Dantzen erakustaldia egingo digute, taldeak ibilbide luzea du, 60 urtetik gorakoa, eta hementxe ikusten ditugu, Alaiko gaur egungo 2025ko kideak, hauek ere gaur hemen Lakanila ibilbidean egin duten joan etorrian, bertako ikusleen aho gozagarri Alai, aurtengo jaialdian 20. mende hasieratik gaur egunera bitarteko gure dantzen eta dantza egiteko moduen bilakaerari buruzko emanaldia plazaratuko digu. Dantza molde zaharretatik eta beraien esanaietatik abiatuta gaur egungo dantza egiteko moduetara egingo dute jauzi eta ibilbide oparo horretan bizitako gertaerak garrantzitsuenak dantzatu eta abestuko dituzte. Hortxe egin dute euren aurkezpena eta hementxe ikusiko ditugu une batetik bestera Alai Euskal Dantza eta Musika taldeko kideak. Horre ari dira, eszenatokia prestatzen, zuberako maskaretako zamaltzaina, katuzaina, hemen musikaria, txeribitua joz.
Hauxe jaun Andreok, elai Euskal Dantza eta Musika taldeak eskaini dugun lehendabiziko dantza, Zubero aldeko dantza, ikusgarria. Eta orain, Lapurdi aldera egin behar dugu jauzi. Makiloko eta polkarekin.
Hauxe, Jaun Andreok, Elai Euskal Dantza eta Musika taldeak eskaini digun ikuskizuna. Iparraldeko dantzak dira Zuberoa eta Lapurdikoak eskaini dizkigutenak. Eta hortxe eszenatagia prestatzen ari dira orain amaiera aldeko ekitaldi bereziak izango baititugu berriz ere dronearen irudiak, Zeirutikako irudi ikusgarriak, zein baino zein ikusgarriagoak. Eta orain adi esaten genuen moduan ekitaldi honi amaiera emateko 5 egun eman ditugu hemen, astelenetik une berezia biziko baitugu. Kulturaz, herrialdi desberdinetako ordezkarien arteko ondokoaren azalean jartzen, onarpen, ondokoaren tradizioa, lilura, herria ezagutzeko, aitortze era horretara, herrien arteko eta gertutze hori elkartasun ikurra izango da orain gauzatuko dena. Mundu hobea eraikitzen da. Horixe da aurkezlea esaten ari dena. Oroigarri banaketa egingo baitiote elkarri. Entzun dezagun. Jaialdi honek eta jarraitu aurretik Txalo zaparra da handia eskatu nahiko nizueke hau guztia posible egiten duten voluntario guztiei, dantzariei, zuzendaritza taldekoei, soinu teknikariei, hementxe egunero dena ematen ari direnei, eskerrik asko bihotzez. Makina Ballenderen lana da bai, gaialdi honen gauzatzearen atzetik dagoena. Llegados a este punto, y como es tradición, vamos a empezar con el truque de regalos entre todas las compañías de danza que nos han visitado este 2025. Oroigarri trukaketa egingo dute, elkarri emango diote, zer eta Nestor Basterretxea eskulturgileak Portugaleteko Zubira erraldoi konpartsako kideak. 93an egindako oroigarriaren, eskulturaren erreplika den oroigarria da. Hor Zubirako kideak, Zubira erraldoi konpartsako kideak jasotzen ari direnak. Elai kideen eskutik, hortxe Nestor Basterretxearen eskultura hori. Eta txaloak bai. Urtero Elai folklore jaialdian ematen duen artelan hori, Nestor Basterretxea eskultore handiak sortutakoa da, propio, jaialdi honetarako orain dela makina bat urte sortutako eskultura eta urtero oroigarri gisa ematen dena. Aurrera jarraituko dugu eta urrengo taldeari ongietorria emango diogu eta gurekin berriro ere Italiako esbanderatori derrieni taldea ditugu. Kori oraintxe hemen ze oholtza gainean Kori herrian bertan eta hauek ere Elairen eskutik Nestor Basterretxearen eskultura jasoko dute, baina noski beraiek ere sortutako usta oparoa Italiako zonalde horren Elaiako kidei nekazaritzaren eredu bertako Italiarrek ekarritako produktuak ere olioa eta bizkotxoak batetik eta Elai dantzataldearen Nestor Basterretxearen eta hortxe Italiarren oroigarri jasotze hori ikusten dugun bitartean irudirik interesgarrienak ere bilduko ditugu Italiarrei dagozkienak. Aurrera jarraituko dugu eta urrengo hementxe ditugu esaten genuen.
Eta hementxe ikusten ditugun hauek Zeelanda berrikoak dira. Euren saioa eskaini diguten Taumata Witireia dantza taldeko kideak. Hauek berriz Senegaldarrak, Hamu Balleteko kideak. Hor ikusten ditugu, Zeelanda berriko kideak, hauek ere jaso dute oroigarria. Elkartrukea beti da protagonista hementxe, oparien eta golarduen emate honetan, eta datorrela urrengo taldea Senegaletik, Senegalgo zuzenean, Dakarretik hain zuzen ere, taldea da, hementxe iruditan. Lehen ikusi ditugu dantzan berriz ere Jamu baleta osatzen duten kideak, Nestor Basterretxearen eskultura jasoz. Oroigarria eta Dakarren txapela ere bai. Artenalak, abanikoa tarteko. Eta beraien eskerrik asko. Oroigarria ere eskain diete. Kasu honetan, abanikoa. Jendearen txalo zaparra da artean. Eta ondoren, Eta horrengo protagonistak, Serbiaren txanda izan da, ea ikusten ditugun euren irudiak ere. Kut Branko Esvetkovic. Eta hortze, Kut Branko Spetovic, Serbiatik ekarritako Kultur Elkartearen irudiak. Elai dantzataldearen ikur bihurtu den Nestor Basterretxearen maitxulana. Eskerrik asko! Hortxe jaso dute, elkartruke egin dute, eta orain Mexikora. Jarrai dezagun aurrera, eta Mexikotik, Kolimatik, Hementxe daude Mexikoko ordezkariak, Kolimako Unibertsitateko folklore baleta osatzen dutenak, eta orain irudirik ikusgarrienak berriz ere pantailan gozatzeko aukera izango dugu. Erropa hori eta baita Kolimako irudia. Hauek serbiarrak ditugu. Benetan Branko Espetovicek irudi eta dantza ikusgarriak eskaini dizkigu. Hauek berriz lehen aipatzen genituen Mexikarrak Kolima Unibertsitateko folklore baleta osatzen duten kideak. Baina zein ikusgarriagoak eurak ere dantzan, gizon zein emakume hortxe amaierako jauzi hori hauek berriz. Palestinarrak gaurko ekitaldirik unkigarriena zalantzarik gabe Guatani konpainiak eskaini diguna. Eta hortxe oroigarri banaketa Palestinako zapia. Beste opari bat ekarri dute, Guatanikoek. Eta Nestor Basterretxearen opari bezala, oroigarria. testu bat ere. Testu bat ere bai. Idatzi bat. Arabieraz, euskeraz eta gaztelaniaz idatzitakoa. Hortxe esaten ari den Herrialdeen arteko moduan. elkartasuna eta erresistentzia azpimarratuta. Txaloak Guatanirentzat! Elkartasuna eta resistentzia mezua dituen idazkia. Palestinako Guatani konpainia. Zorionekoak gugeu! Ikuskizun eta magia honen Hauxe testigu izan da. beste urte batez izan garelako. Oroigarri 50 edizio, banaketa eta honekin txe folklore jaialdi ari gatzaizkio ematen amaiera jaialdi honi 50. edizioari, baina amaiera berezia emango zaio dantza berezi batekin. Orain, munduko harina, saltza honen protagonista, eskerrik asko Gabon,
eta izan ondo. Ondo ibili! Munduko harina Jaun Andreok gaur hemen Portugaleten, hemen bildu diren 8 herrialde desberdinetako ordezkarien eskutik. Italia, Kuba, Zelanda Berria, Senegal, Serbia, Mexiko, Palestina eta Euskal Herria guztiek bat eginik harina-harinean hortxe ditugu. Hauxe Jaun Andreok, munduko harina inoiz baino mundukoagoa aurten gainera gonbidatu bereziekin eta berezitan berezia, nola ez, bizitzen ari den une latz hori dela eta Palestina, hortxe ditugu Palestinako ordezkariak, beste gainerako herrialdetako ordezkariekin batera. Eta adi, orain Jaun Andreok gure agurra ematearekin batera, azken sorpresare bai baitute. Palestinako dapkea da itxuraz dantzatuko dutena, bai Jaun Andreok esan bezalaxe, gure aldetik, eskerri beroenak luzatu nahi dizkizuegu, gaur eskaini diguzuen arretagatik, 50. edizio honen emakizuna gustoko izango zen dutelakoan, arrezazue gure agurrik beroena. Izan ongi! أول ما نبدأ نصلي على الرسول إن شاء الله هالفرحة يا عالم دكتور اشبك عالتبكين سمعني اليرجوك احنا فلسطيني وهذا تراثنا فلسطين يا أحلى شباب جينا هالحفلة تنفرح الأحباب من حي الحيضر ومن حي المنغاد نزرع الفرحة هذا شعارنا
صار